Bueno, aurreko urtean, baina askoz lasaiago nago, 20. urte horrenarekin konparatuta, eta esango dugu erdi lasai nagoela. Eta bestalde ere Bartzelonako kontzertua ja pasata, ikusi dugu ongi atera dela, eta ez dakit pixkat hori konparatzen dudalako aurreko urtearekin, erdi lasai. Normalean ez dut jendeak pentsatzen duen bezain beste disfrutatzen kontzertutan. Hori ardura eta presioa nahiko handia denez, beti zaude oso kontzentrauta. Baina kasu honetan saiatzen nahi naiz azken hilabetetatik pixkatxo bat hori fokuri aldantzen edo pixkate aurre egiten kontzertua beste lasaitasun batetik eta segurazki sentitu nuenagatik aurreko egunean, lortzen nahi naiz behintzat pixkat gehiago disfrutatzen. Gure kontzertu asko izan dira larunbat eta ostialetan, eta askotan tokatu izan zait lan egitea ere ostialetan goizez, eta azken urtetatik ona saiatzen naizela egun horretan behintzat ez lanik ez egiten. Ez jartzen ordenagailu aurrean 8 ordu, saiatzen pixkatxo bat, egun hau kontzerturako da, saiatuko naiz igual oso goizez jaikitzen eta erdi lasai egoten, ez? Eta gero egunean bertan, ETS ez da oso maniazale talde bat, egia esateko, uste dut garela, ez dakit, talde bakarra Euskal Herrian ez daukala ez oihurik, ez ohiturarik, justo atera baino lehen, pixkat eskua ematen digu elkarri, eta, ongi joan dadila, baina ez dakagula oihu bat, edo, nahiko sosoa. Minimoa da, ez dakit, akats potolorik ez izatea, batzutan gertatu da, azkenean 600 kontzertutan denetatik pasa zaigu, eta olako, ez dakit, ez usteko, eta gure aldetik akats handirik ez izatea, niretzat minimoa da. Eta hortik aurrera, egunin batzutan igual ni pertzepzio bat daukat, eta kanpoan jendeak beste pertzepzio bat daukat. Bi mundu desberdin dira. Eta niretzat, onena da, momentu batean sentitzea zenatokian lasai, hemenago igual, jendearen aurrean kontatzen ere pelikula, baina lasai nago, ez? Eta seguro, eta aurreko eguna adibidez Bartzelonan, izango zen ere bizitzatik igual top 3an egon den behintzat a nivel de disfrutar, eta horregatik pozik nago. Sentitzen dut 2026an aldaketa bat egongo dela. Orain arte, nahikotxo sufritzen dut eta kontzertua bukatzen dienean, ongi, baina besterik gabe, jendea ikusten duzu negarrez, eta ni igual beti nago como plano razional batean, ez? Eta saiatzen nahi naiz hori pixkatxo bat aldatzen, eta uste dut aurten desberdintasun hori nik behintzat nabriko dudala. Ikusi, olako emanaldietan, nire denbora energia gehiena pasatzen dut zuzendaritza artistikoaren alor horretan, ez? Aste bete edo 2 aste gelditzen direnean, esaten dut, ni naiz araigo behar dena, ez? Batzutan inkluso pentsatu izan dut, beste norbait igotzen baldin bazen, ze lasai egongo nintzateke, ez? Azkenean, hainbeste gauza daude atzean, ez da bakarrik erabaki musikalak, baizik eta argiekin zer egin, bisualekin zer egin, artearekin, eszenografiakin, nola lotu kantuak, realizazioa, proposamena da nahiko aberatsa alde horretatik. Eta kasu honetan, aurrekoarekin konparatuta ekipo handitu dugu, konfiantza asko edo jende profesional gehiago sartu dugu prozesuan, eta nik pixkatxo bat gehiago ere aldendu naiz hainbat erabakietatik. Eta orduan, nire ustez disfrutatu dut ere lantaldea profesionalagoa delako. Nik sentitzen dut alde batetik. Marka aldetik ETS-ren marka handitu egin dela, hau da, ETS beste izen bat daukala nire ustez olako bi emanaldi egin ditugunean. Gero, ni pertsonalki ere, sentitzen naizela artistagoa, ez dakit nola esaten musikaz gain, inkluso dantzaren bat egiten duelako, kamaraekin ez dakit ze egiten duelako, ez dakit sentitzen naiz merezi izan duela, eta gero, kasu honetan, ekonomikoki egia alde batetik, guk normalean sarrera nahiko basua jartzen ditugula, olako emanaldi bat gehiago kostatzen duela, baina aldi berean beti daude patrozinoak eta olako gauzak, eta orduan pozik nago, zeren aukera ematen digu prezio oso altuan, emanaldi, maila internazionalako emanaldi
esango nuke profesional bat proposatzeko eta galerarik ez izateko, orduan pozik. Lehenik eta behin azaldu behar dugu Konkista diskoa oso disko eklektikoa dela, oso disko anitza, kolorez betea eta pixkatxo bat betiko gaur egun entzuten den formula hortatik abesti guztiak soinu batekin eta koherentzia sonora hori kasu honetan proposamena justo zen kontrakoa, ez? Azkenen kaos emozional batetik sortutako kantuak dira eta azkenean bizitza bera azaldu nahi duten disko bat da, ez? Eta bizitza bera nik ulertzen dudanez kontrastez eta kontraesanez beteta, horregatik kontrastez eta kontraesanez betetako disko bat edo estilo desberdinez osatutako disko bat hori planteatu genuen, ez? Gaur egun askoz ere askeago sentitzen naiz, dudarik gabe askoz ere. Zeren, ni naiz estilo anistasuna gustatzen zaion pertsona bat, musika estilo desberdinak entzute ditut, eta gainera gaur egun ETS-erekin mantentzen nauen arrazoi nagusia da, hori edozer estilo berriak jorratzeko aukera ematen diala taldeak, eta jendeak hori onartu egin du, gure publika hori onartu du, ez? Eta orduan, sormen askatasun guztiz sentitzen naiz diskoak edo abestiak sortzen ditudanean, eta hori balada bat, reggaetoi bat izan, abesti rockero bat izan, berdin planteatzen ditut eta hori asko gustatzen zait. Lehen uste dut ez nuela sormen askatasun hori nolabait baliabideak edo tresnak ez dituelako. Oso mainstream zalea naiz eta orokorrean mundu mailan entzuten diren kantuak nire eske gustatzen zaizkit. Orduan, zergatik ez? Ni eraman ere ETS-ek zer ez du egin batxata bat, ez du egin Argentinako kuarteto bat, afrobeat bat, zergatik ez dugu frogatzen disko honetan. Kapaz naiz hau egiteko ekoizle baten laguntzaekin eta batez ere horregatik, sentitzeko ETS ez dagoela hilda, sentitzeko ETS-erekin oraindik ere gauzak egiteke daudela, eta gauza berria frogatzeko. Orduan, nik estilo horiek, edo estilo horietan sortu diren kantu batzu gustatzen zitzaizkian, eta horiek erreferentzia hartuta, horren gainetik sortu bestea. Ni ekoizle baten bila nengoen, baina aldi berean ere sortzaile baten bila, hau da, koidazle baten bila. Nahi nuen ere frogatu zer zan zerotik abesti bat sortu beste norbaitekin, ez? ETS-eko kantuak nik beti sortu izan ditut erdi bakarrik, eta kasu honetan, diskoko bi abesti sortu nituen berarekin, gero letrak evidentemente nik egin ditut, baina hola rollo egun batean sortutako kantuak dira, eta harriten egin nau nola lan egiteko abiadura. Ordenagailuetan jarri eta ez da bakarrik hori melodiak sortu baizik eta ekoizpena hori 2-3 ordutan ez dakit bizkarrezurra sortuta. Batzutan zirriborroak dauden edo erreferentzia ikusik. Erreferentzia da kantu hau, argi eta garbi ekoizpen maila da hau, melodiak aldatuko ditugu, letra aldatuko dugu, den aldatuko du, baina aldi berean ekoizpena hau da. Eta adibidez, Konkista zen Lukraren erreferentzia, Luk da Argentinako artista bat, erreferentzia argia zen hori, eta hori errespetatu du, baina beste kantu batzuetarako eutxizkutik edo zure begilunek zerotikan sortutako kantuak dira, eta egia esan, nik uste disko hau inoiz baino, diskonen sortze prozesua inoiz baino gehiago gozatu izan dudala. Batez ere hori ikusi dudako badagoela jende ere, super azkartzen ditula erabakiak eta erabaki onak, ez? Eta, berak esaten zuen, ez? Abesti bat, egun bat abesti bat. Netzat hori batzutan ematen ditut hilabeteak, ez? Baina gustatu izan zaite hori, venga, pin, pan. Erabakiak hartu, jazta, ez? Askotan bueltak eta bueltak ematen dizkiot kantuei, eta igual lehenengo erabaki hortan ja dago, jazta erabaki. Nik bai sentitzen dut azkeneko garaian nahiko, lehen baino gehiago irekitzen nahi naizela kantuetan, eta egon dira, denetatik dago, ez? Baina justu kasu honetan, diskontan, egi handi bat dago atzean. Kantuen protagonista ez naiz ni, baina aldi berean bai, ez? Gauza batzuk nire bizitzatik hartu ditu, eta hortik ere, ez dakit neure bizitza, ni neu besteagatik, asmatutako ere beste gauza batzuk daude. Baina orokorrean kasu honetan, egoera emozional komplikatu batetik pasa izan naiz azkeneko 2 urteetan, pixkatxo bat norabide ere galera bat izan du nire bizitzan, eta kantuak ere lagundu naute, ez dakiz zertarako. Egia esan,
idatzi nahi nuen, idatzi dut, eta ez dut pentsatzen gehiegi ea lagundu nauten edo ez, baina beharrezkoa nuen, ez, idaztea, eta kasu honetan, hori konkista diskoa, ez zan beharrezkoa ateratzea, aurten ja Madrilekoa eta Bartzelonako egin da zegoen, baina azkenean, esan nuen, urte bete, hori birari gabe, itxi nintzen herrian eta atera ziren, eta orduan esan, bueno, zergatik ez ditugu elkar banatuko, edo hasiera batean 6-7 kantuko disko bat izan behar zen konkista, eta azkenean 11 izan dira. Osea, ere izan da, hori, 4 hilabetetan sortutako disko bat, 4-5 hilabetetan, normalean jendeak esatun, ez dakit, 2 urte, 3 urte diskonek, kasu honetan izan da nahiko azkarra dena, ne ustez, barnetik ere, nera matzalako, ez dakit, gordetzen ideiak eta sentsazioak eta emozioak, eta azkenean izan da, ateratzea. Orain iaia konturatu naiz hortaz, gaizki zaudenean, derrepente abesti bat ez dut, eta nik esatu, madre mia, eske, justo nire bizitza, erretratatzen du kantuak, eta hori askotan entzun izan dut ez, neure kantuekin, eta ni batzutan ez dut ez da ulertzen, eta kontzertutan egia esan, ikusten dudenen jendean negarrez da. Ni jartze dut hor, barrera moduko bat, eta digo, ez dakit, baina gaizki zaudenean, gero tokatu izan zait beste kontrakoa, ez dit, eta igual gidatzen joan entzuna besti bat, eta negarrez hasi, edo, joder, ulertzen duzu ez zergatik jendea, kantuk azkenen, igual, barruan daukazuna, baina aldi berean, ateratzen ezin dituzun emozioak ateratzeko lagungarriak dira. Ez dakit, mugitzen, ez dakit, nahasten zaituzte barrenak eta emozioak eta bakarri musikakin hori lortzen da, eta letrakin justo kointzitzen baldin badu gutxi gora bera sentitzen ari zarenakin, badaukate botere handia. Bartzelonatik batzuk errepikatuko dute, beste batzuk berriak izango dira, eta printzipioz onaino, ni gustatzen zaitu, jendea larun batean telebista jarri, edo, ara jungo den jendea edo telebista arroen jarriko dana, ez ustean pizkatxo bat harrapatzea, eta normalean ETS-erekin lotzen ez dituen artistak ere, derrepente, bera hemen ez, pizkat sorpresa hori gustatzen zaitere. Telebistan, batzutan, han emanaldian ikusten ez dien gauzak, hobeto ikusten da, baina energia eta euforia ez da berdina. Orduan, bi mundu desberdin dira. Bekeko kontzertua ikusi izan dut, uste dut behin edo bitan, egon ginelako gure erretokatzen irudi batzuk eta hori, eta gerora, ez dakit ikusi dudan, behin edo bitan. Eta, nik normalean asko ez ditut entzuten gerora ETS-eko kantuak eta bideoak eta hori, baina, pozik nago emaitzakin. Eta orain zer, aldera ona. Niri gustatuko litzateke ETS izan duen ibilbideari uko ez egitea, hau da, plazetan jotzea, kanpoan ere jotzea, baina noizbenka olako emanaldi interesgarri edo berezi bat sortzea. Orduan, jendea Madrilen jakingo du berri bat, hemendik aurrera ETS-erekin zegartatuko den, eta orain arte pixkate hori utzi dugu airean, eta Madrilen dena argituko dugu. ETS aurrera jarraitzen du, gauza asko egiteke daude oraindik, eta formatu desberdinak egongo dira etorkizunean.